mutilak, badakizue finala handian sartzeko jokoan. Proba hasiko da, 3, 2, 1, hasi gotzen! Jim, start! Start! Hey! Hostia! Hostia! Nerezuka! Gorgoian! Askatu! Hostia! Ustekabea handia emanen dugu partaidei, gaur amaitzen baita lehia. Hau da, gaur jakinen dugu nortzuk izango diren finalistak. Albiste, aparte inolako zalantzarik gabe. Alare guztiak ez dute lortuko finala handirako txartela. Beraz, azken aleginen barko dute. Ustu eta azken hilabete hauetan indeko lana erakusteko unea iritsi da. Hori bai, ahaztu gabe badola beste modu bat ere finalen sartzeko. Estrategia, edo gorrotxak dion bezala, burua burua. Izan Invictus! Espero zenun beste gau bat hemen. Posible alba! Eska mutilak, venga, ben! Etorri azkar! Bueno, jarri hortzen. Bueno, kuadrilla, egunon! Egunon! Eta... Hortzen, gorrik elkarrekin, eta gaina motxilak kenduta. Bertzik elkarrekin eta motxilik gabe, kasualidadia. Nahi zuen bezala, baina, bueno. Zagit, harritzekoa da, ez? Hortan ere bila berdina. Bueno, zer moz habiltzate? Ondo. Eta evoluzioa, gorrotxa, aste honetan zer moz baskularekin? Beste kilo bat. Galduta? Bai. Baina, koipe gehiago. Bueno, bajauko hau datorren asterako, tranquil. Bai, datorren asterako, ezta? Bale, ondo. Bajatzen nabila koipia. Zure eskutan dago? Bai. Zuk ikusi? Bueno, zer, sorpresa? Ze, segura eski espero zenuten proban bat, o beti bezala, ezta? Bai. Ez da probaikala. Bueno, auskalo. Euskalo, zurekin euskalo. Edo, espero Bi da. berri ditut emateko. Bat ona Beste hau bi. eta bertzia Hobea. txarra. Kontuz tresnaz. Bat ona eta bat Emaitza txarra. bile batea. Aitor, ora la txarra le daiziko. Txarra, venga. Egin nahi dezuna. Bueno, onekin. A ber. Eta berri ona da, final aurretik azken hastia dugula, ja. Azken hastia, finala hortzen dagoela, ja, atarian gaude. Ja, aspertua jugura, ja, Bueno, aspertu, kiroletia ez da erraxa, gogorra da, badakit. Hau, azken hastia, azken aukera. Hori aluan, bakar, hori Txarra zer, aluan guzurre dala? A ber, Zeleta. Eta txarrak guzurre dala edo... Ez, lasai. Bate la bida bela, ez? Eta orain berri txarra. Berri txarra da, nauski, guztiek ez dutela parte hartuko final horretan. Bai, behin hartel dute, ja... Eurre txaguti jodi dukozten. Zue mongozten, baina, bueno, zein gotze ba. Danok ezin beldu, Hiru laurdenak egin jado, ya está. Bai, 3 laurdenak, baina azken laurdena falta. Eta ja, finalian parte hartzea sari bada. Bai. Eta hori irabaztea. Betzat hori saririk hoberena izango zen. Zer, Bai, finalera hori da. altzi. Bai, finalian. Ditzoko irabazti. Bai, bueno, baita, baina lehenengo pausua da Bai, finalian bai. egotia. Ez Bai. bazaude finalian ezin dezu Ondo, irabazi. Eta zuen kasuan, gorriak, ze azken aste hauek oso gogorrak izan dira zuentzat. Bastante gogorrak Negarrak pasatu eta ez dakiz zer. Batez ere psikologikoki. 3 astetan 5 lagun jundia kalera eta... Hasiera gogorra momentzan, baina torti huelta motzenin, ja, unditzen hasi. Izugarrizko malda beran sartu zineten, eta kirol mailan, horri buelta ematea zaila izaten da. Gu bezala, zen finen. Bai, gola egon Zuek pasatzen duten, Hori, hoxe, zago bat torti huelta motzen da... Bai. Finalaren atarean eta, bueno, Gaur ja, tope. arriskutsuak ez Otsu. baizik eta horrengoak, ez? bai, Bai. oso gogotsu. Bueno, eta ordenak gaizka hasi zineten, eta nork pentsatu bartzun, duela ja, ez dakit, 2 hilabete, olako egoeran izango zineten. Kriston estrategia falta egin ekipua, Eta bitu. Eta bitu. Alex gisa joa, jo. Ales jun, dana irazi. Haren teoria guztia praktika jarri genuen. Bueno, entzun barko duzu, Alex, hemendik ateitzerakoan. Bueno, zorionak guztioi. Ze bilbide luzia izan du da,
momentu onak, txarrak, gogorrak ere bai, eta bueno, hementxe baldin bazaudete, horrek esan nahi du, benetan merezi zutela. Orduan, azken berri bat. A ber, Bofa. a ber. Oain, erabaki bat hartu beharko duzue. Eta da, zuen artean, erabakiko duzue, zuzenean, nor izango den lehendabiziko finalista. Zebo. Proba Zuzenean. egin gabe, baizik eta zeuek hartutako erabakiarekin. Banan-banan, joango zarete harat, eta idatzi izena eta zergaitiken uste duzuen, tipo horrek merezi duela final egotea. Hasi, buruari bultek ematen, baina ez zer esan gabe. Aiorata, bueno ba, hasiko gara ja nominazioekin, eta Seleta, zu izango zela handizu ba. Hortikan joan, ondo pensatu, Las. Banakinean, oso lagu, Ingo zoela hauek, Bastante de duelo itxu, da ian aukera bau final altzeko beran kontratuelo bat itxeko gude guteta. Baga, ongi Seleta, punta batetik bestera, Gorrotxa. Pentsatze dut, kriston meritu hain dabelako, eta kriston deportistia, eta kriston persona hona dalako. Ez? Bota zuen. Baga, Aiora. Berak benezi duela finalean egotea, laguna daukat, eta asko disfrutatu abenturanetan, eta ikusten dut garaie. Eta, bueno, merezi duela uste dut. Gontzal, nahi duzunean. Nik uste taldeko tipo indartsuena eta argilena dela. Eta kriston finala emango tipo hau. Jaren borda. Izendatzea, venga. Orain arte ditut programan 3 duelo. Aitor, baina urdurik ikusten zaitut ez zara... Jo, Zin da geldik egon. Da, bat testi mezi, finalin egoti, Batez, Baina, ni neu nahian finalea jau. Da, usteako baino pixket bajugo da, hola. Zaiteko, eta, a ber, zer hartetzen. ez dura irabazten azkarren aiten dunak, Ez baizik bat, eta bat boto egin du gehiago behintzat. Bueno, ba, nekane, Susan ezea azkeneko aia izendatzen, eta bega. Niretzat talde urdineko pertsona guztiek merezi dute. Bakoitza bere meritua daka, eta bi pertsonen artean dago, ne pentsatzen dut dala sari bat gure artean egondan harremanetagatik edo hola. Bueno, ongi nekane, orain joango naiz, ontziaren bila, eta dena argituko da. Eta nor izango te den, ze hemen, karo, izendatzen alda, edo buruarekin, edo bihotzarekin. Estrategia, ala laguntasuna. Euskalo. Auskalo, bueno, baintxe argituko da dena, lasai. Bantxe nator. Bate daki. Gorrotxa busko bada, be. Agan arrendu leker. Bueno, hementxe naiz. Ba, erabaki hartuta. Izendapenik gogorrena, erraxena, Latzena. latzena. Zeba, Gontzal. Zait. Izendapen ona da. Bai. Gura Jontxurena. Eta gorrik ari deitze egin zer. Aiora eta Guretzako latzena Seleta. izan zela Jontxu joan zen egun horretan. Bozkapen hori izan zela. Hau erretzena. Zuk garbi daukazu? Nork merezi duen? Oso garbi. Bai, Oso garbi eukiko lukene gaurko erabakia. bai, bota. Itxango pixkat. Ez atetzen da. Erabaki hartuta dago. Guztiai. Aberaz batzen badute. Bai. Ni izan guzti zure. Mojate. Eta gero. Egon, agian. Ez dut behartuko. pertsona osea que- aldapatik. Bueno, ba, az egitezen. Lehendabiziko izendapena. Norentzat eta Seletarentzat. Norbaitek uste du, Seleta, bazuk merezizula benetan final horretan egotia. Vale? Bigarren botoa, ikus dezagun. Sorpresa atsegina hartuko dula. Ez dakit espero duen, Gorrotxa. Zure aurpega ikusita, zuko lakorik itzen espero, Gorrotxa. Ez. Ja, bueno, a ber, zepa batzen dan. Bueno, ba, boto mana, Seleta eta Gorrotxa. Hirugarren papera, hirugarren izendapena eta hirugarren izena ere. Aiora. Seletak
boto bat jasotu, Aiorak beste bat, eta Gorrotxak beste bat. Eta ez dakit, Isma, badirudi ez dauketala zuk duzun bezain argi. Kontu hau. Ez dut ematen. Aitor, urduri, Nik beti nitxo urduri. baina gaur bereziki. Bai, gaur bai. Bazaia nik gaur ez dutela atako, baina, bueno, Bueno, jarrai ezagun. Norbait pozik jarriko da? Aitor. Lau izendapen eta lau izen. Seleta, Aiora, Gorrotxa eta Aitor azkena. Bueno, guztiok boto bana. Harritzekoa. Bosgarren izendapena eta bosgarren izena. Nekane. Eskerrik asko. Seleta, Aiora, Nekane, Aitor eta Gorrotxa boto bana. Ez dakiz zertara jokatzen nahi zareten, baina berdinketa izan ezkero, inorrez da jongo finalera. Ez duzu denbora askorik izan pentsatzeko, ez da izuen artean ez dakit behiradak edo ez dakit horrekin ditzetzen duzuen edo... Ikorezagun. Bueno, bazen garaia. Bakarren batek lortu behar du bere bigarren botua. Eta, noski, aurretik jarriko da. Nori izango te? Aioraz dio horrela bururakin, zer? Zerrez. Zerrez? Ez. Tira. Aitor ere buelta manda. Ez eman buelta. Zuere izan baita. Zupe. Sudupe, bigarren botua. Aurretik zoaz. Ja izia, hola, txartel hori ja erdi hartuta. Ja, usaitzen. Baina ez da bukatu, Baina empatio gogo eta kitxo. Horregatik Bai, ba. beste bat falta da. Beste izen berri bat azaltzen baldin bada, zu izango zinaki. Beste izen bat errepikatzen bada, orduan berdinketa eta orduan ez du inork lortuko. Orduan, ikus ezagun, ikus alduzu. Batzuk ulertuko dute. Venga, esa zaia. Ikus alduzu edo. Hau ez da leia, hartu behar dugu lasai. Nitzeko ja, gutuko ja. Onena. Zeuza hor nervio zuen. Guri gurteten bada un pate da, zuri gurteten bada segurra, baina... Bueno, argitiko dizuet. Aitor, zorionak, lehendabiziko finalista! Eskerri asko. Zorionak, motel! Hiru boto Aitorrek eta gero gainontzeko guztik... Duelo imaik, gaurro iuia. Potro, zorionak! Eskerri asko. Ze, zioz zer sumatzen zenuen... Gaur, etxea aldeio baino nahi honean, lehenengo aldein etxea. Lehenengo astina amendik. Bai. Gaur aldeio baino. Eta oin zuzeni finala jumari manau, zehatzeko, Leonarruta dana. Bino, susmoren bat edo bazenun, ze ikusi zaitut bereziki urduri. Ni beti nau urduri. Ja, probikin pentsatzen, natxoan, nola egin, ze egin. Eta ez nien azkena pentsago nean finalea jongo nitzela. Hiru boto, zure aldamenean lau dituzu. Bakarren batek ez du botorik eman, ze hor daude gorrik. Eskerri asko mutilak, ostia. Eta, bueno, Isma, oin zer? Zerpaiz izan du da, holakorik espero zenuen, bereiek zurekin bat indute edo... Kirol maila atletikan, garbi dago, Aitor beti ibilia ondo, eta tipo jatorra, eta laia, eta bueno. Estrategiari buruz, pixkat harrituta. Nire bidez Gorrotxa aurkiuta, finalerako nahiago nuen bestia baino. Orduan Aitor izalatzeari bai, bi modu ezberdina ikustea. Eta, bueno, irakurketa baikorra, positiboa, Gontzal eta Seleta. Zuek daukazute duelo bat pendiente, oainikan duelo hori gerta daiteke. Nik asko dukaz pendiente, asko. Asko, baina berezik horrekin. Lehenengo ni, Santzean, lehenengo ni. Eta ero Nekane. Beak. Ordean egiztut esan, iruro. Garbi dagoena da, Aitorrek lortu duela helburua, ja finalean zaude. Aitzongi, baina ja, bueno, bakizu pastelaren ginda zein den, ezta? Final hori irabaztea. Oin tope entrenauta. Hoixen, baina oainikan badira txartel gehiago finalean sartzeko. Hoiztan du da lehendabizikoa. Beraz oainikan borrokatu barko duzue, orduan nola, zerin barko duzuen, edo proba, ala ez edo, argituko da. Orain, bueltatu kanpamentura, eta ikusiko elkar. Gero arte. Venga, gero arte. Gaur nire seme, enaiz da nire esatxu, suerte eta hostia. Suerte. Ia azkenian nehar egingo, eke? Bai. Hain nauk, eltzen hain nauk, Potro zuri, potroa rosa, hain gaur. Lasa iztean nehar egingo eta. Potro ondo, abizauz. Ostu nahaz, nekabil hauz. Nik iri botaiak. Ja horre, faltan botatzen eban hau, joder. Gazto usaila. Kabroia. Zandet. Ez du bakte merezi, baina finalin, Gorrotxa kontra jo gutxi, Gorra kontra jo gutxi, baina hai bala hostia. Ez? Vale. Ala se pentsatzen da, baina. Vale. Gorra?
Zer, gizkin dut? Ez, zure burua begiratu dezu eta listo. Zer, ez tozte bapek grasik egin finalan zuen igutik. Neu jundezko bere joztan grasik egin Batez. Eusia mun. Hala zera. Eusia mun. Bai, holantxe urdin eguzak eta jakinak izan da urdin bat jongo zala bintzat, fijo. Nik gaur etxeak juti baino nahi honean, lehenengo etxeakun, lehenengo proban. Hostia, nik gaur etxea ez nian nahi, lorik ez diain gaur gabin, petzatzen gaur etxea ez dutela jun behar. Hostia, gainetik batzar bat emat. Nik nekane pentsatzen aban, neska bakarra eta biharra ondo indabelako, paktu nahi aldu badi, o suerte nien badabe, o, arnotze. Merezi, berapen merezi eta ahi aldu dozak, melitxu egiztako kendu bihar. Eskerrik asko, mutilak, eskerrik asko. Puta bat. Hostia, egin meritu egin, duelo putea egin bari final alduaz. Duelo egin bai. Makina. Naparran duelu nien itxat, Bai, zea. Ba, nikien uste nuen nire bozkak ez duela eraginik izango, zoritxarrez, eta esan dut bihotzarekin. Euskal dut, ez da. Kirolarea beti nahi dugu indarren aurka, gure indarren urtzea. Nik hori pentsatzen dut, Hau berenen kontra jutia. Ez da beste errespetu falta botatzea, baina ni pentsatola pentsatzen dut. Ja, kompetitzeko. Bai, eta gaina ez da beste xarmaka, ez da. Bai, baina hau, azkenen finalak gehatzegi. Bueno, ja, Eta guztio onartu bai. dugu posiblala etxea jutea. Ni, orduan momentun, hoxe etorri zite burure, eta, eta ni pentsatzen zuege iguela ingotzen dutela, pentsaianik. Gordetzen badugu, gorrotxa sentitzen dut, baina baldin badago gaurko proban gero duelora juteko, duelan irabaz dezaket gorrotxa errazago. Eta horrela iristena naiz finalera. Eski irakurketa hori ere badago. Bueno, hori, ikusten da hemen supuestamente formak itxien dauna ninaz, baina, ikusi behar, nik ondino ez dut azken hitzik esan hemen. Ja, hortxe lehengotek finala jumba zan, onkizton duelo kompetidu gongo zen. Ondaun hartin kompetidu gongo zen. Ose, hartu ditxartu, baina posibilea apurre bintzet badaz, ez dakit duzen mazungo dizen kala. Zileke bat, zileke bi, zileke duze duelo goti bai. Bat o batzuk. Ikusko duzte proba den eta hartzen bat. Zenbait joten diren itxera, o gero proba eta erozte dagoen. Dueloa o ez duenek irabazten berriz bertze proba bat, o ez dakit. Ikusiko da. Alik eta gutxine pentsatu bain da. Hau lozio, ni. Ei, Antalito, venga. Venga ahí. Katuankak. Jarri hortzen. Bueno, kaixo kuadrilla, zer moz? Ondo, mentxe. Ondo, mentxe. Aspertu ya. Aspertuta. Deusin gabe. Ba, burueri botek ematen zuen aski. baita. Zer gertatzeko ote den. Hori da. Eta bueno, erran daiteke Aitor lasai zaudela. Bai. Lasai, baino zuekin ez dau fiatzen bate, hemendik aldein arte. Bai, sinetxi, finalean zaude. Vale. Orduan, etxea jolegiat, jao. Lasai, disfruta hemen, ni finalista lehendabizikoa. Eta gainontzeko guztik, hau ez da bukatu. Zuek ez zaudete lasai, buruari 1000 buelta ematen, segura eskiztuz asmatu, baina bueno, errango izuet, urrengo helburua zein izango den? A ber. Ba, proba irabaztea. Ze, oaintxe dago, finalerako bigarren txartela jokua. Orduan, ze proba mota izango te den? Ba, bueno, hau ikusita, eskalatzeko oinetakoak eta gero banderin hauek, ba, pentsatzen alduzu, ezta? Eskalada izango da. Eta, pareta haundilla. Ez da tontakeri bat izanen, baizik eta benetako eskalada. Azpitik hasiko zarete, gora, bakurua dagoen lekuraino. Eta lehen hartzendunak lortuko du finalerako bigarren txartela. Orduan, bai ala bai, irabazi bar duzue. Vale. Saleta, aiora, biz daudete, hemen bost, estrategia gotxi eta betxi, baina orain honetan ja ez dago estrategiarik. Bakoitzak eman duten lana. Kontzal? Bai. Gainea, nola atzaizun gustatzen laiatzea, Bai, eta eskalada eta guztoko? Guztoko ez, zein ez du egin, baina, ja, Jumar ere ez duen egin, eta inun. Guri esker, referentzio berriak bizitzen. Eta nekan ere, lehiakorra atope, benetan finale sartzeko gogoarekin, zure esku dago. Eta Gorrotxa eta Nafarra. Bai, zer dagoen? Hemen ez dago itzakirik. Ez. Dana motera. Gora, eta Spiderman bezala. Gorrotxa. Dana motera, betiko moruan. 10 kilo gutxikokin igual erraxago. Bueno, baina... Ja, berandu zabiltza. Baina ni dana motea noia, hoi bakizu. Ja egia den, bale? Orduan, alde batetik hementxe oinetakoak, eta eroa da, koloriak eta erabakitzeko, ez azkenin joango zarete lekura, sokak eta soka bakoitzak izango du bere koloria. Ni morea, horia. Bota edotik. Gontzalek errandula,
Horilla, oso ondo. Zuri zin da gortxa. Berrota lau. Bueno, joan aurretik gauza bat. Aitor, zu geratuko zara hemen lasai herren itxoiten. Joder, Bai, favorez ikustea bare. Ni hemen bakarrik zen berdiat. konzentratu, irudikatu finala, nahi duzunak, hementxe. Eta gainontze guztiak, ikusiko elkar duelin behar dugun lekuan. Vale? Orduan, konzentrau eta antxe ikusiko elkar. Venga, baina arte. Nik hau alakoik ez ditut bizitzan jarri. Pies de gato. Bai, badaki zer dian, baina ez ditut jarri inoiz bez. Indet bitan o irutan. Baina gustoko dala, ez da ondo nabilela, baina ilusio indit, hori. Eske gustoko eta eskalatzea. Ondo ibilo ez, ikusiko dugu. Hauek ez dira 56an, iba, hostia. Nervioko. Porque handi giro ez da ona. Ez dakit nola jarri behar dian edo nola gehatu behar dian, baina nahi mina, hola, atzamarrakola. Alpine ondo, jumaino lehenuo. Hau da, ondo, eske ni ez dakit, ez dut inoiz erabili alakoik. Patro hau. Arrokan bai, nio duela urte pila. Eta gero rokodroman ere ibili naiz, baina ez da berdina rokodromo edo arrokan. Zeleta eta aiora ikusten ditut oso gogorrak. Proba honetan nik uste ondo ibiliko diela, bilak. Harinak dira, ez daukatu pisu gehiagoik eta gaina indarra dituzte besotan, eta hola, eta ni pentsatzen dut eskaladaren kontua dela harina izatia eta beso onak izatia. Ya está, dana matea. Bueno, ostiko bat potrotan egin naiteu, ez? Biletan berrogeta bat, Hala se da. berrogeta bat. Mina non dago? Mina dago buruan. Burun dago mina. Hala se da. Danak eta bardin, ez da danak esperientziak itxiaz da, osak neube euren barren sartzena, baina ni sekulo nahi bilizkala dan. Baina, bueno, dano situazio bardinin, posibilidade barren eguz dano. Ni dana mota betiko marugan. Claro, Bihurri papez, inori bez. Ora. Hostia, gorretxa. Ez que sin más, hala se da. Jota zua. Hala se da, proba bihar, eta bueno, ikusiko, a ver. Txarte, tranquilo, no, baina ya, puf. Ay, nervioso. Ya, bueno. Gogo se ve, Ocho. Bueno, sé. Venga. Ni ando la zure bagari. Laga, bai. Bueno, venga. Onenak irabaz dezala. Bueno, patraseri. Na, horro. Zaindu. Bera ez behitu bestela manean guaiz. Ok. Hil betik gora behitu. Betik gora. Venga. Egurra, Opera. Opera, Zue etortzako oie preparako jani. Bai, zeo zer egin. Probie, etxotan kere ematen zein zeleta hori ibiliko ondo, niretzako. Txaiat, omoin. Baita aiolare txaiat. Horrek zoki jo entxango ginen hilo, Txaiat, Gontzalo hori zoru, eta horre abertze benada ematen. Ta, a ber, zein zeletak ez irabazti bintzet. Zeleta ez dian nahi finalin ikusi. Bukartu o? Kartuak ipini ja. Hoitxe ikusita nahiko estua dela bidea, pentsatzen dut, eta soka guztiak nahiko elkarrekin daudela. A ber, nola hasten garen, konfiantza bizet hartuzkero, politeke baino zaila gero hor, ueko bat ikendu eta, a ber, nondik guetzen ezen. Eskalatzea bai gustoko dut. Osa, ez dut askotan egin, baina gustoko bai. Bintzat. Bueno, politxa eta, bueno, ikusiko. Dena motea. Nik uste ere aukera ditu ala. Baina ikusiko da. Gogotzu bintz, bana, gogu duket esageraua. Bat testo bat ikoinen artetero bat egin, azken txaman dana txartur testio eta bauket bat iragazteko. Eta jaten, ez bat iragazten, burumak horreguna pixarra hartu ez da. Ja, bueno, ikusiko bila bat. Estrategia hoy. Hillo a la hil.
Eta irabazteko mono guzi pixkat, Baina, Dios... Esa hostia... Vale, da, igo, aldan moruan, ez? Zuak ez du bitu, zu tira. Arritatik, bale. Ereitu malin bezala. Aldan moruan, tira eta fuera. Neskamutilak, badakizue, finala hundian sartzeko, bigarren txartela jokoan. Zorte hon eta honenak irabarazala. Proba hasiko da, 3, 2, 1, hasi gozen! Hadi Biskat! Biskat! Hadi! Hey! Solta lá! Solta tu! Hey! Hostia. ¡Hostia! ¡Dios! Baja, baja, baja. Tindu xoke hai!
Askatu! Pentsatu! Dios! Ezin du jaitsi! Askatu pizkat, askatu! Ale! Askatu! Sos! Gorgoiak! Ondea, geratu da! Naranja! ¡Naranja! Egon, Egon. Nere sokan gantzauta dago hor. Naranja! Eta pizka bat, ondino. Zura espina hor. Esto, cuidado. Gordina! Solta pizka bat, gordina! Solta pizka, gordina! Solta pizka, gordina! Orain, gordina! Orain, emon, gehi! Gehiago! Zeleta, hankadako zuen erekordan! No. Hostia! Perdona, Zeleta! Ezin dut? Eta nik ere beste atera dut. Zeleta? Nik ere beste atera dut, ezin dut. Ezin dut, joder, nik ere beste atera dut. Akapu jo dut bakarrik eta. No joder, Zeleta. Atean, kamez, Hostia, eskerrik asko. Gorria! Opa, venga, Nekane, venga, Nekane. Gorria! Opa, Nekane, venga. Azken metroak, Nekane, venga. Segurtasuna beti, segurtasuna, Venga, goraño, venga. Garaipen hartu da, venga. Nunda. Gorgoian, venga, garaikurra, Nekane. Hostia! Jo, familia! Zuengatik! Nekane, irabazlea proba honetan, beraz, bigarren finalista, zorionak! Eskerrik asko! Ekimen itxera. Lloro! Hostia! Eta vendimos! Jon! Familia! Hemen dago. Finalista! Listo, bukatu da, Apakeni! Amaitu da! Eskerrik asko! Piso asko. Horrengo astian, berriro ni. Birritan! Hostia! Puta madre! Buah! Kristona. ¿Te puto Sí, ahorita no entra otra. Déjale. Tío, Se va. Zene guzati. Zeleta eta aiora sokak elkarrekin. Eta hori laguntzeko eta gola. Pentsatu dut haien artean
lagunduko ziela. Baina beste bide bat bilatu dut, egon da momentu bat, noa paleta atzera, juten zen, eta ni ez dakatan hainbeste indarra besotan atzeraka juteko orduan, pizka bat jaitsi naz, beste leku bat, beste bide bat bilatu egin dut, eta hortik jabai, oraino. Bide txar hartu bati, ez da beti guna hartzen da. Oso posik, eta finalian. Hori da, nire inuna, amaiera nioa iatzia, hauin azkenengo pausua falta irabaztia. Irabaztia. Ez da zer eta zetxak izat. Ahora, puta me cago en Dios, hostia. Ni eskalada baneukan praktikauta, baina lehen esan dut inoiz ez neulain. Nire lehenengo aldia zala, pixkat aurkaria konfiantzaz juteko, edo pixkat flojuago juteko. Mierdi! Oso gutxi gatik irabazi nekanek, ez? Bide txar hartu, gero hankin gatxo azte peran nasokan, gero neuri bezu, garrakustezu. Hau indiaos! Zuletatan ekan igo dira ziztu bizian. Ez duen espero. Ja, azkenengo pausuan gaude eta talde jokua bai, baina baita nire burua zaindu behar dut finaldirako. Ja, jo pentsatuko dut. Zala inoiz ibili eskalatzen, baina ikusi oso ondo igo dela, joder. Harrituta utzi nago, bai. Einaz, bobua bezala edo. Berriz ere urdina gorrien aurretik? Urdin bat. Gero justo atzetik bigorriak. Hori behar dutze baina. Gau oso gertu. Nik ikusten dudan modun, 3 pertsona oso indartzu daude ondino, Bigorri eta Gontzal. Oso indartzuak dira 3-ak. Eta nik uste haietako bat gitxienez jungo dala asteburu hontan. Bai, orduan hori niretzat oso ondo, ze finaletik kanpo geratzen badia indartzunak, aurrea. Etxar eixa, ez da zebaldazten ba, ez da bonsin usati, ba, ez da egit. Oma laustixiko eta ez dut pentsetan, zoak tranquil. Tranquili, bide txar hartu eta ez dut, ondo sartau. Gero beran zukin gantxa beste, beste tengantxa uste hori, me cago en Dios y su puta madre. Hostia! Iaaaa! Ez da reunión, txe. La hostia xegutan txuna, me cago en su puta madre, me cago en Dios. Y la hostia y su puta madre que le parió. Me cago en... Nahi baina ezin, zartu nazor, zazit tartian ez da gizan da hor, kini azetxo ongrista, baina hori ez da eskuzia, eta azkenin ezilike, egun azek kontzala atzetik, baina horri bilian horre zazitxata kentzen, da nahi da ezin, kabin soz. Kristo amorro egin. Txeixat! Hostia! Horri guen, senyor? Hori. Zazut, zugo, gatu nago. Kilometri jo eta hor gatu. Zizak eta itxon Kristo da ezin. Hau en Dios. Ferdi, la hostia. Hostia. Horri guen, gara. Topixo gotxio. Pentsak horre, bihar ez proba izango du. Ze bihar beste proba bat espero dugu. Espero dut nik, pintzat. Nahi tratu zain soka. Hostia, ni nekaren zokio golan. Soltetako tezi soltau binaban ba. Anki gola altzete, moskebete popatik hartze salto minaban. A bera baina osakora baina. Hau en Dios. Gero zu jauzi zara goizikan eta nik... Tia, nian kagatu zen golan, beran soltetan, nahi batza, gero. Hau en Dios. Hostia! Ikusi da zein daun. Nekanek enduta. Oain bilarko gomeniz eguna prestatzea. Zorionak! Apanekane, zorionak. Guante dun bakarra, Bai, eskertu ditut eskularrut. Sortuta. Hone txikote, asko bizatzen dut. Bai. Zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zirenak enekone? Eskerrik asko. Hostia. Ai, barkatu. Puta marre, guai jutu? Puta madre. Bideo elegantia. Finalera.
Bai, finalera. Neska bat badau finalian. Bat, momentuz bat. Bai. Espabila, urdinak. Ga, 3 faltatzen zaete. Eso, ze guztiak janditxu eraz. Jo, nondik sartu zea? No, No. Perretxiko bidea. Eka binzoz. Zure hanka ikusita. Ekabin nie. Eta honek, ezin den nik gora egin. Gora titzen baztezun keixetitzestezun, Karo, eta zuretik tira. Gora egiten banu, zuretik tira. Niretik ez, nire hanki tira. Bueno, Handik giot, zoki holan. Bai, amen. Titzen baztezun hanki gora. Venga, mutilak. Animo, hortxe gaude ja, finala hor ateetan. Venga. Bihar, azkenko... Venga. Zeneko kartak. Neska mutilak, venga, urbildu etorri. Jarri hemen bizkat urbil. Venga, aiora, jarri hementxe zeletaren ondoan. Venga, gontza lortzen jarri. Venga, hierren borda eta gorrotxa. Bueno, basteko, Nekane, zorionak. Eskerrik asko. Garaipena eta ongi. Bai. Ondo egin da, bai, zaila izan da. Azkenengo zati hori egitea, pixka gatza izan da. Eta gainera, zeleta ikusten nuen oso hurbil. Eta pixka urduri jarri naz, zeleta ikusita nini. Hurbil eta urrun. Hurbil eta urrun. Ze, motel. Arriskuak hartu dituzu, Ze motel, hartu nire batzuten. Baina, hortikan erori ezkero, ez da bakarrikan zere buru arriskuan jartzen duzula, baizik eta gainontzeko bena ere bai. Bai, zunu gau izan zenioko itxi ba. Diot, Eta gero bukaeren sokakin ez da pasada, esan zer esan zen. Kaz bixinok iotela, eta soltutako zan ez nazina joan soltau, bera titizten gora, da ezin soltau. Zan nahi gabe? Bai, bera titiz neguen, ezin soltau. Ni saiatu naz gora egiten, eta naberitu egin dut, zera tope bat, atzera behiratu dut, eta bere hanka zehon holan harrapauta. Orduan eskatu diot, mesedez, soltatu. Hala ere, Nekane, trampa ez, ezin darran, trampa, baina horre ez duzu dena esan hasiera batean, ez? Sekretoik ez, baina hasieran pixka tola, bueno, hau ez dut inoiz egin, eta katuankak ez ditut inoiz jarri, eta ez dakize, eta bueno, benetan praktikanta naukan. Ikusi da, nabaritu da. Eta ez bakarrik igotzen baizik, eta nondik anigo. Izan duzea lehena, bide egoki hartzen, ez? Eta horrela irabazten dira probak, ez da, Isma? Bai, azkenin, inbitu izateko ikusi dugu, azkenin indartsuena edo azkarrena igualetari goziko. Zokaren probare bai, aiora irabazizuna, teknikan arabera izan zen azkenian emitza, eta gaur ere bai, antzekoa. Ni bidea bilatzeko behin atzera egin behar dut. Ze konturatu naz hortik ezin nula, eta orduan atzera egin dut beste bide bat bilatzeko. Eta ero bukaeren hor hartu duzu hor bazen estrata bat edo hortzen, ezta? Estua, eta hola, bi pareten artean, eta... Eta azkenen, garaipena lortu, eta bigarren finalista, venga, ospatu! Bai, finalian! Aitorrek eramango du poza ondella, Ez da egit, bera boskatu dugu gorrotza. Bueno, baina urdin bat bederen, urdin bat, beste bat hortzen. Eta, bi finalista eta bilak urdinak. Bai. Bida, alde esposik egon da. Bueno, ez dut azuek esan, bera desagertu ezkeroztik hasi zinetela probak irabazten eta, ez da, Jerren? Eta gorrik, bertza aukera bat galduta. Bihar beste aukera bat. Bueno, ez da giztu bihar zer dagoen. Osea, hemen aukerak aprobetxatu behar dira momentuan. Eta, oaintxe, izan duzue finaliz hartzeko aukera. Nik ikusi dut oso azkar, Nekane. Esan du, hostia, hasieratik ja lehenengoa. Honek eskala egin du. Zuk ere ez duzu gaizkiekin, Arrapatzekotan eta, bueno, ondo. Gaizki egon naiz, esan diete askatzeko, soltatzeko, jetxi naiz bera, gero Nekane eta Zeletan bidea jarraitzen saiatu naiz, baina berandu izan da. Eta Zeleta, zu ere konstiente zinen, irabazi bartzen nuela bai ala bai, baina azkenean, eske, historia teknikoa sartzen denean ja, ez zara benetako Zeleta. Fisikoki potento bat. Zein da benetako Zeleta, ba. Ba, gaur ikusi duguna. Listo, ba, zein gutze pasin bihot orduan goixa, ba. Burua gehiago erabili, Espada, buroik. Bueno, izango da burua. Baina zure nervio hori jakin barzu pixkate kudeatzen edo. Ez aldo horrela, Isma? Bai, komentatu dugu, askotan eta lastiketan korrika egiten duna bentaja handia dakar. Bentaja hori galtzen da ere bai, olako stoporen bat topatzen basea, horra bukatzen da bentaja. Zeleta korrika eraguna izangoa, seguru, eta bentaja hori irabazten badezue korrikan,
Gero, soka bat edo lako probaren bat hori atazitzen batzea, akabo. Zuk buruari bultak eman, Seleta. Ze gauzak gaizkiten direnean, hobetzen aldira. Hurbil zaude, baina falta zaizu hori. Jerren, gaur ongi? Hor gelditu naiz, nahiko desente, Hemen hasieran irristu naiz eta azkenetarikoa nintzen ustez. Gero nahiko ongi goiturez, baina gelditu naiz paretak kanpo eratetzen zu leku hortan gelditu naiz pixko bat. Eta hori arrandia aiorak nekan goitin zabala eta bertan gelditu naiz. Eta Gontzal, nik ez dakit, ze Ismak ere, esaten du, honek nahi eta galtzen du proba gero duelun den emateko du. Zeratik esan, nik nobela nago ginen. Hasi naiz, ustea, komodo hilo naiz, eta leku bat agiatu nago, eta hor blokauta. Saiatu. Probetan, duelotan, eta hiru azken probetan. Agian nahi du duelura, Joan? Zereti zaude, aurpegia ematen aurrera duelarako. Ja, saiatu zara benetan? Ez que kasualidadea, probetan ez duzula maila ematen ero dueloton bai? Horbean ez nun bidea ikusten esateko, hendik aseatuko nahiz, eta seatzen nintan, baina ezin heldu, ezin txoko bat hartu. Eta Gorrotxa, datorren hastia. Naita zin. Joder, sasi guztizia janditxua eraz, da, joder, ke desastre. Zu etzara Ermuako Spidermana dolako zeo zer? Sasi guztizietan, nik, han. Sasisa kentzen da silike dana maiatuta, baina... Eta zertek aian zara sasia donde lekura? Ez dakiz, mendikoa, naz, Supuestamente. Gora, ez hasi tartean, baizita gora. Bai, baina, nahita zin, esen eban gora egon, gero, joder, desastre. Kriston desastre. Bueno, parekane, hemen irabazten denean, Bai. Berri ona, beti izaten da ona, Bai. eta izan da sari bat, sorpresa bat. Bueno, barrango izot, goizian, irabazlea do, izan du da Aitor. Bai. Orduan, noski, izango zute sorpresa atsegin. Hau da, bion artean antxe belada edo iluna barra ikusteko aukera, biokon karregin antxe, mai baten inguruan, eta bapo, jan eta danda. Bai, afaria! Así que, bueltatuko zara, eta hoxe, afari bat izango duzue, ona! Vale, mila esker. Eta bueno, gainontzeko guztiak, hauenik ez da bukatu, aukerak agortzen ari dira, eta hemen espabilatu barra dago. Ze, aukerak izango dira, baina ez dakizu zenbat. Dena landu behar da. Esoleta, ikusten zetuz oso serio. Zelan iztez ikusi, alantxik ipiniko na. Barrezkan iztez ikusi? Ez. Zelan iztez ikusi, zeku zat iztezune. Zen jo geitxi ba, hostia. Bueno, horren agian damututa, horre... Bai, baina, moitxu da, ez tegu buelteik horrek. Bueno, horrein boldatu guztiok hor Aitorrekin, bapo, faldo. Eta, bueno, zuek aste bat lasai pasako duzue, baina presta zaitezte ja finalerako. Bai, berrio elkarrekin finala izango da oso potentia eta ikusita nortzuk zaudeten hemen, bueno, lehiak horra ere bai, bale? Venga, boldatu kanpamentura eta izan ondugu bai, elkarren berri. Venga, agur bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ke desastre. Venga, makinas. Espabilau, Nahita zin, baina... Azken maizek eta bihar. Ok. Egun kompletu egitzeko afaltzea gomendu nioen. Ja, lehenengo finalista, gero afaltzea. Osetia, garagardoak! Oh! Zerbaztaka. Super! Ole! Hostia! Zu, ja arpeile pintaizu urdinez. Zu irazi? Bai, noski? Ai. Zer proba, ze? Eskalada? Zela da? Ba, hori basegia, baina ze asko, gutxi zer. 30 metro pareta. Eta, nekane gora? Apai, Eskerrik asko. Azire, gokatxean neuk. Uste mozki gona ondana... Gontzea eskuinetara. Ez que danetik egon da, baina ez que beste azoak egin gutxiko entzera. Nik ero nituen bi soka, nire soka bat, hiru soka bala, elkarrekin. Ez zuela eskalatzen, me cago en Dios. Hija de puta, zer nago. Eta! Ja, hasieratik ikusi dute. Bigaren finalista! Jai! Eta esan diate afaria bakarri niretza dala, Vale. Hor da ona. Zomagari? Biontza da. Gubiok! Bai? Berriro elkarrekin bazkaltzen, afaltzen. Nekane jokatu digu. Ia da. Nik ez nuen espero.
erekin guzunik eskalada, pero... Ez, nik ez dut inoiz egin eskalada. Toma. Beletaz, Oin, Moskaute beletaz. Beletaz! Zer pasau da? Ahi, eskerro garrautzien, pute semi horrek! Cabroia, que se cabroia. Se cabroia. Txios, tío. Hipotra egin seguten mesedez, Tontxu pertolako na programia, txagun guntzaka. Esto ez nardu dizu, Hotel, biara daukazula beste aukera bat, joder. Esto ez tarrere baina, gaba mitziz pesetaren bakarrik betxagun guntzaka, popati hartza. 7.000 euros y hostias. Gogo hemen pasa behar bai bai. Esto ez nardu txitxajun debe. Esan diet lehen, mutiei, zeozor pentsateko, eta esan. Neri, nik ez dut... Oin zer, lengun nola ingenun, lengun nola ingenun. Ha! Nik ez dut pentsatuko Baina zer. hor zer botau genuen lengun, afaltzen nahi gala. Teresai, Baina zer botau genuen. nominazio bat. Bai. Bai, hemen taldekua egin zuten bat, eta gehu beste bat. Finalera iristen saiatu. Eta nire bai. Ez dugu gugui, baina ez dugu egin sinori beste bat. Gaur galtzeagatik? Zimaz, ja, pole askera, pasazten derretan. Zorgatik, ja azkeneko guna. Dola joteko, zeletan egin. Zuzeletaren kontra. Aurretzen da zute, botazioetan aiora gotau, eta Ismak hirugarrengoa eskatu. Zeatu. Eta kurseleta... A ber, bi boska. Azken finean, bilak jarri behar ditu horme gainean. Zuek esan, eta jarriko dugu. Orduan, pentsatu zuen artean, ze zuek zaudete arriskun. Bate, 5 pertsona eta finalerako, go dira, 3 pase gehienez. Zuek. Zeret esan? Bai? Gu aiora bozkau, eta Ismak Hirugarren bat. erabaki duna, hirugarrengoa. Eta azken finean, dolista aiora erabakiko du, igual, oskalo, oizu. Una. Orduan aiorak erabakiko du zeletaren kontra jutia edo urdin baten kontra jutia. Biara azkenengo froga izan daiteke. Aprobetxatu eta listo. Txorra, ez da, hostia. A ber, dagun proba, pues bestela... Zestan, imaginatu. Tarragona maialen, joio zuten, handizia tornen ditzen ja. Bat, jonkala, haure bat geisha, haurek... Hostia. Ez pentsatu hori, Pentsatu orain dagoena. Orain aldian, realidadea. Eta oin, afaldu nahi dut. Garagardua! Ostu ingo dia eta garagardua pelotu bestela. Oin die! Ostia, merezio zuen, mekabin zoz. Ai, eskerrik asko. Postenaz, mekabin, ostia. Nahiko oe ona prestatu dezu, ez? Jode, Pentsatze oser egin dezu. Gorrotzai botu demanda eta zoriekin afaldu bihar. Mekauen die. Hemen emerda estudiau. Bai. Nahi totea. Hemen egin behar dena da, irabazi. Burua, oso importantia burua eukitzu. Gogorrenak. Ni ustez urdinetatik gogorrenak. Bai neska eta bai sodupe. Kaneta sodupe. Ni pentsatzen nien ditzela junga afaltzea, Da, nor pentsatzen zenuen irabaziko zula, gaurko froga. Ai, Zan dit, zeleta o guntzal. Eta gero zan diot. Da nekanez eta nekanez zerren, horrek... Hau, da betxui. Orduan zara la hostia. Arroneko probian da, gorrotxa zengo da, gorrotxa zebez. Kalduiko bat zebez eta joinen da irabazi. Jota, zua hostia. Bi kalera. Esto ez tardure, txajuten manaba, esto ez tardure. Pues nire bai. Pela, baina guntxe ez, bixarra. Hau bai hartuko dudala. Oila eskuzta hori? Zea? Ez? Zer da hori, nola zetesa honi? Barkiluak. Zeuna? Baru hartu bai, nahi dezu bat? Hau nola da, la hostia, la kono. Dakit, nola deitzen dan, la hosti. Egola. Zujan eta kitxo. Venga. Nahi dezu hau, edo ze. Honekin. Bueno. Ui, galderia, nahi aldetan. Hau bai. Apa askotxi, apa galdakao, la hostia. Hori da. Zurpe! Hau da zorte gotzet, Bai. Honei. Zerazo. Iste pentsako, baina zuentza zaban hori gordeta.
Bota ezein, puti horrek! Beletaz! Beletaz, komai dioz, beletaz. Beletaz, ez hori da, beletaz, beletaz. Nik usiet, hor beti gora lehen zitorrela eta, hola, baina mutur txarra, hola, muturre bera behire. Nor? Beletaz, Ah. Ja, hostia. Goi, este ikusi zure... Ez nun, espero. No, esan dezun, behin ez tezula eskalauta ezer. Ah, claro. baina- Tonto mierda, esaten den modun. Praktikatuta dakat. Perra. Zeba, goi psikologikoki baita jokatu behar da. Ez naiz piatzen ja. Ni hemen ez fiatzen ja. Ni ez nazera fiatzen, bitu, nor bozkatu dezun gaur. Ni ez nazera fiatzen. Zen gorrotxa? Kabro joi. Hori bai izan da jugada Kabro ona. ja, bai jugada ona, kabro joi. Buah! Zein bota nun ba? Neri? Nola ba zuri? Zuri bota nizun kalea jute, ho? Ja, ezin dezu? Ez nauz kalera Kontra, joko? ondi inberde, zure Hori kontra. finalean gure arteko lehia izango da. Ni motivazio beste gauz batzutan zezkat, ez? Osea, honen nahi irazio, ni motibatzera irazizko. Nola? Aia, kuidauz. Ez? Bai, seleta behien ikustea, eta gainea seleta hurbiltzen zijoan, eta ni hola ikusten, eta, hauen, Bai, apreta behin dut, eta, ni pentsaten, neu irabaziko dut, eta, gora, seleta erori da behin baino gehiagotan, Bera? Bai, arriskuan jarria, Bera. Indartzuak dira mutiko hauek, baina burua gorrotza esaten duen bezala, burua falta. Bueno. Lo seco. Gorrotza esan. Hau, morido. Morido. Naparra ere. Zer zelan? Koillo. Bai, patata purekin, eta Koilloekin da, puta madre, Pure patatas da... piperbi, gorri egin. eta garagardua, oso ona baita. Tontu batek. Hore tontua, da hostia, tronista hauze. Oda. Duzin gara este hori zinkabin dio. Programa guztien ez da ezerrein. Programa guztien. Hau da bizi hau. Bai. Erateko seku duzu, garardua. Bai. Zer boza? Arte. Venga, ondo lehin, Barde. Gabon guztiei. Ia pixarko egun hobi bada. Zer horre ridikolo temaseko dut. Bihar gehiago? Azelo kereko pixar. Zer nago kartutxu. Gabon. Beste lotan daude oraindik. Mira, loseko. Gulena kaxatzen. Ez nago deia. Zerdek! Ez dago banderinarik ez dago ezer egiteko orain. Zerdik egiten dezuan beste oiuka ala Hori da, Metro Goldin moruan horrez. Zer dezure gane, probleman bat? Bai, zu zean ere problema. Lehengu baina Aitorrena banekixen urdin bat jungo zala, pentsatzen nekane izango zala. Ba, esken junda, Aitor, dero bestin nekane. Osa, que justo bixe baina izan die, enitxune nahi sartzi, baina, bueno, holantxi da joko. Agin kutsi baintan hartu jarronda, ba, ikusik hau jaseitxe honon. Ia gaurkotu lun, ze aukera hik baduket bintzet, finala heltzeko, guzteko azten heltzi. Ez ez gorro. Boio etxean, Alde la hostia, Ale! Bota! Bota, gainin!
Iesu, oso ondo, horre hotxa! Horra! Emoiozu! Jotataz, Bai! Sodupetan ekane, pues hori. Manejatzutela bozkaketak eta estrategia ondo dakitela, nola egin. Bihotzarekin jokatu dugula askotan, baina nik behintzat eske ez dakit estrategia ondo manejatzen ez dakit, hori ez da nire gauza. Eta ez naiz ez da saiatu ere egin, ez da urdinekin pakto bat iten ez naiz saiatu. Guk indarrak gorde bar ditugu, gerorako. Ez da erretza horrekin gordetaik. Ez da gure erretza honekin gordetaik. Finalean ikusi nahi du nire burua. Tardan gogotxu nagoia proba ikusteko eta egiteko. Oseko jarraitzen du honek. Hau! Hore modu barik, ama 6 ordu hortak geldi. Estatiko. Modu bez, Hau, hola izuzio, garratzaldeko bostetatik atzo. Berdin zait, seleta gotea, sodupe, nekane... Nik nahi ez dudana da gorrotxa finalean otea. Zer berak ez du merezi. Etorria onaino esaten dena Camino de Rositas, alfombra gorritik, eta berak, nik uste ez duela lan handirik egin, onaino iristeko. Ze hostia. Irala! Dana txartu itxenan, ekipuka itxen dunin, bastante laguntzenan, unifikazioen sartu bat eta dana txartu. Nerviosuko ez teiz nerviosu itxen bazte. Estone, mala muizto moskeo neuken. Venga, badatorrela. Epa, egunon, zer mozabiltza, kuadrilla? Egunon! Ongi? Ze formalak, mentxia, ondo jarrita, zain. Bidan morun. Bueno, ongi. Bueno, zer moz gira, ondo? Agitzongi, zaudete? Atzo baino hobeto. Bueno, bai. Parkatu gara dano atzoko hori, Parkatu atzoko jarrera eskasa, zepirotuten eguen da... Piskate kursa binitzen. Amorrua, impotentzia, aukera galdua. Unifikazio horitan gaina hor txibilna beti irudurotan da, justo bigarren hiruar hor txibilna da atzo eskuten euken, nekanek ez ton duelo iban da ezin zinotzan da horrez eitxi moskea honitzen. Ba, ikasi, ez da besterik. Hala da. Bueno, eta gainontze guztiak zer moz, Aitor eta nekane, lasai. Lasai. Earkia faldu binean da, lore earkin deu lasai eta... Bai, gustora. Ondo. Eta zure kasu nekane? Primeran, afaria oso gozua, ondo sartu zen, eta pena honekin berriro afaltzia, baina, bueno. Ia, Aitor, hori entzun behar. Zian bazpare beste bat daga. Eta, bueno, nekane, zuk badakizu irabazten denean, saria eta parte privilegio bat izaten dela. Segurazki horri ere eman diozu buelta bat edo bi. Bai, buelta emon diot, ez dakigu ondino boskaketak egongo direnik ala ez, atzo esan zenun zeu. Froga egongo da, edo ez, edo tal. Orduan, sorpresak egongo badia, baina ni bazpada bai, pentsatu da dakat. Eta noski izan daiteke nominazio bat, izendapen bat, edo positiboan edo negatiboan, edo arriskuan jartzeko edo salbatzeko. Bakarri pentsate arriskuan jartzeko. Bai? Bai, salbatzeko bada ez neukan pentsauta. Eta baldin bada arriskuan jartzeko, nor jarriko zenuka arriskuan? Zeleta. Zeleta. Beste behin, zeleta. Zuen arteko maitasun hori bor-bor. Ez to pentsa hori gongo zari, baina banek izan neuro izango estela, argi ukiot. Da, zer da, bion artian, hor... Inkompatibleak zaretela, edo... Ez, nire partetik ez dago ezer, baina pertsona oso indartsu ikusten dut, orduan netzat hobe da emetik entzia. Eta izango balitz salbatzeko adibidez? Ba, ez egit. Buelta bat eman gongo beharko nuke. Bai? Bai. Osa, ez daukazula sobera garbi? Ez daukat pentsaut. Bueno, Zeleta, lasai. Lasai no, Baitarran, etzela justu izanen. Ja, azken txapan sartuta gaude, jokon dagoena handia da, ja finalean sartzeko. Baina hemendik naintzinera, finalean sartzeko borrakatu behar da. Men bakoitzak egin behar du beria, zuk atzo ondo, baina nobeto intzen nuen modun, eta gainontzeko guztik ere izango zut aukera berdina. Orduan, zuek presta dute ja? Zoriz ere borrokatzeko, aukera hau aprobetxatzeko eta pentsa, azken aukera izan daitekela. Azkena. Beraz, dena eman.
Gontzal, soy pres. Beti bezala, Beti bezala. eske beti esate oza, Gontzalo, sorproitu batza, jo, nik alekumean naiz, korrika, bai, giri pisatik, bai, joakia egin pesakin, bai, baina, ostia, pareta bat jo, bueno, berria, bueno, saiatu nintzan igo. Saiatu. Kilikolo, kilikolo mokolo, ba, bueno, beti prest. Korrotxa, datorren astean, ez. Gaur. Ja. Gaur. Gaur. Zeure buruaren konfiantza izan, zuk ez pauz izatien, bertzik ez dut izango. Orduan, dena man. Dena matera, horretako nago, hemen, dena mateko. Perfecto. Soleta, zeure burua ikusten zenuen hor erdi arriskuan, eta horrein ikusten zuen berriz ere bertzaukera bat. Ontxe arriskuna, baina bestelan deguna da, hartu deguna eta listo. Motibo hori bai. Eta? Hori bai, zu Julian gitxi eguela, pentsau gitxi itxotela, gana itzuitzun itxotela. Zerrazo diguzu. Sasoia bai, baina burua ere bai. Aiora, lehiatzeko irriketan zaude, aukera? Bai, atzo ezin izan nuen asko egin, eta gauri azkeneko aukera. Bueno, arantza horik endu. Eta Naparra, atzo ondo bilizinen, ari zea beti gotxi, eta gailurra ukitzen duzen horrengo honetan, ez? Gogukin, abertze probagenta. Dena matera, Azkenkoa? Bueno, pentsa azkena dela, auskalo gero zer datorren. Ordon, guztiok, zuek bilok izan ezik, nirekin etorri. Hon segitzen, preparauta o malatakin? Prestatu motxilak eta dena. Gugun ikustea! Zuek hemen egon lasai. Zuek prestatu finala, hemen entxufatuta. Prestatu finala entxufatuta. Hemen ja nintxogo naino, hemen, Egin berrengoen azkar, etorri. Bueno, venga, urdinak azkarreko izango dira, Bai. Kopera. Urdinak. Arroia. Kopera, Ana emon, Bueno, beletaz ire, eman, emergozo esku ez. Suerte. Muy bien, majo. A ver, galtzekan. Oin animuk, Jesus, venga, hor zier, Oin animuk. Bueno, jarte. Bueno, Aitor eta Nekane, zer dago den edo gero entregatuko zaitu, bale? Bale. Aprobetxo hemen pio bakarrik zaudetela eta lasera zeateko. Bai, siesta. Atzo sortu etzen maitasun hori orain sortzen den edo, auskalo. Geo eta hobeto gaude, gure artian. Lan emotera, Inga! Beni, txoitia. Gorro! Epa! Gabe la puta. Ige mande gabantarik. Zera, finala bakarrik 3 pertsona ez gea izango. Ez. Horietatik bat etxea eta beste dano finalea, oste ibani? Agian froga zaila eta bukatzen duna barrun eta bukatzen duzuna. Ez? Zagit, txeleta oso indartsua da. Eta oso kompleto. Zanetaik egiten dugu ondo, burua falta zaio, burua. Guretzat txarrago, zeleta eukitzia finalian. Bueno, hoi izango da erronka on bat. Berari irabaztia izango zen la leche. Izango da la leche. Jauzi! Joder, hostia! Venga, Zeleta, ondo egin, Ondo! Venga, Asier, 3. banderina ja bere lekuan. Finalean zaude, zorionak!